Ikerketa berehalakoa eta independentea eskatzen dugu. Gertakariak argitu, erantzunkizunak garbitu, biktimen erreparaziorako neurriak ezarri behar dire. Edozein estatu demokratikoren helburua izan behar leuke horrek. Atzo jakin gendun, El Defensor del Pueblo de Lakuak eta fiskaltzak bideo gehiago eskatu dauzela gertatutakoa argitzeko. Eta guk hori txalotu egiten dugu. Beharrezkoak diren datu guztien errekopilazioa egin behar da gertatutakoa argitzeko. Hori de guztionen oinarrie. Marokoko gobernuaren arabera, komentatu da Gorrotxategi andereak bebai, Melillako mugan izandako gertakarian 23 pertsona hil ziren gobernuaren arabera. Bestalde, gobernuz kanpoko erakundeen arabera, kopuru hori 37 biktimaraino igotzen da, eta horreri 70 desagertu gehitu behaiakoz. Legezko bide seguruak ezarri behar dira. Migrante guztien duintasuna eta giza eskubidekiko errespetua bermatzeko.